Bero jarraituko dugu. Bero batzuetan beroegi izaten den gai batekin. Hurrengo taldea, Intxaurrondo ikastolako 5. mailakoa da, eta hauek kontatuko digute nola bizi izan zuten beraiek futboleko Euskal Derbia. Txaloa! San Mamesera etorri, Reala txalotzen, Jonataseko sartu 5 minutu ondoren. Jonatasen kideak pozik jarri ziren, Errealak derbia irabazi zuen. Errealak sartu du gola azkarrago, Atleti gaizki dabil eta pozik nago. Baina ez du balio, arbitroa raro, arbitroa txarra da erosia dago. Gaur Bilbon ari dira, derbiak jokatzen, Errealak Atleti dabil meriendatzen. Jonatasek golura ederra izan zen, Errealak badaki Atleti garaitzen. Erreala daukagoi, mailako futbola, zelaian ikusten betatzen Coca-Cola. Jonatasek egin du kriston karabola, gogo handiarek izatu dute gola. Bilbon egon ginen, gu futbola ikusten, derbiari ziren, bi talde jokatzen. Jonatas oberena gola sartu zuen, partido oso polita eta amaitu zen. Gaur ikusten gaude, gustora futbola, inorrek ez du sartzen porterian bola. Gaizki jolasten daude, irabazi nola, azkenean sartu du Jonatasen gola. Donostiko hiritik etorri gara gu, Atletika galtzea gustatuko zaigu. Irabaztera gatoz hori da seguru, eta beti bezala irabazi dugu. Hementxe gaude Bilbon Reala ikustera, ta ikurriñarekin asko gozatzera. Jonatas gola sartu asko eskertzen da, ta Bilboko zaleak pakete hutsak dira. Gustura gaude Bilbon partida ikustera, Jonatas gola sartu oso pozik bera. Partida irabazi nolako itxura, etxerako bidean bagoaz gustura. Bueno, nola ez, futbolak atera gartzuen, lehenago berandu dago. Eta bada beste gai bat, baita ere, hauek galdetzen zaienean askotan agertzen dena, eta horri buruz hitz egitera dator hurrengo taldea.